Kaixo, ongi etorria, funtzio arrazionalak aztertuko ditugu. Badakizu bi polinomien arteko zatiketa bat dela. Aurten ikusiko dugu sinpleena, ezta? Lehenengo mailako polinomien arteko zatiketa. Orduan, zatitzerakoan, geldituko zaigu goian zenbaki oso bat eta gero hondarra. Guk funtzio hau aztertu dugu. Alderantzizko proporzionaltasuneko funtzioa da. Orduan, hemendik honera ze gertatzen da, translazio bat dagoela. Badakizu hemen, bi asintota daudela. Vertikala eta horizontala. Isa ardatza eta ia ardatza. Hemen gertatzen da, asintota horiek trasladatu egiten direla. Translazioa bat dagoela. Horra ikusiko dugu, nola egiten den hori. Pentsatuko dugu, K konstantea positiboa dela. Positiboa denean, funtzioak horrela dira, Lehenengo eta hirugarren kuadranteak definituta daude hemen, puntuak. Orduan, positiboa baldin bada, ze gertatzen da asintota vertikalarekin. Honek esaten du, isarekin dagona, nora joaten den asintota. Orduan, baldin bada, kena, egon litzateke hemen, asintota, vertikala. Eta baldin bada gehian, hemen egon litzateke. Orduan, marrazterakoan, hola gehituko litzateke. Lehenengo kuadrantean, baldin bada, horrela, eta hemen izango litzateke horrela, eta horrela. Egituna da, edo eskubira joan, edo ezkerra joan, asintota. Honek esaten du, eskubira ezkerra. Eta hondarrak, hemen, B honek, zer esaten du? Asintota horizontala, gora joaten den, edo bera. Translazio hauek egiterakoan, geldituko litzateke. Pentsa ezagun, positiboa dela hau ere bai, K hori. Positiboa bai bada, hola izango litzateke. Eta hemen horrela. Eta hemen nola izango litzateke? Horrela. Eta hemen, horrela, ezta? Horren, translazio hauek aztertuko ditugu erresago, bi adibide eginda. Gogoratu. Ak egiten duena da ezker edo eskubi eraman asintota, eta bek egiten duena da edo igo edo jetxi asintota. Goazen adibideak egitea. Lehenengo adibide honetan ikusi behar dugu funtzio honen konstantea positiboa edo negatiboa den. Positiboa da. Horrek esan nahi du definituta daudela lehenengo eta hirugarren kuadranteetan. Bigarren puntua. Ikusi behar dugu bere asintota vertikala nondik pasatzen den. Horren hortarako jarriko dugu. Izendatzailea berdin 0. Zer gelditzen zego? Isa berdin minus 2. Orduan, asintota vertikala badakigu zen den. Isa berdin minus 2. Horren joan badugu minus 2 eta vertikala ingo dugu. Asintota horizontala non dagoen jakiteko onera joan bat dugu. Ondarrara, ez da? 3 da. Horrek esan edo, hemenik pasatzen dela. Hori ere, marraztuko dugu. Jarriko dut hemen, isa berdin minus 2 asintota vertikala, horizontala izango litzateke I berdin 3, eta osatzeko eta marrazteko beharko ditugu punto batzuk behintzat. Nik hemen puntu bat aurkituko dut eta hemen beste bat. Eta horrekin osatuko dugu. Hobe izango litzateke puntu gehiago aurkitzea, baina bestela bideoa luzegi izango den, horrela ingo dugu. Hasiko gera, ze puntu aurkituko ditugun erabakitzeko joango gera asintota vertikalera, minus 2 da. Orduan kalkulatuko dut, isa minus batekin eta isa minus 3kin. Ezkerreko eta eskubikoa. Orduan, nik jartzeko dut, isa minus batekin, ordezkatzen badut, ze atatzen zait, I berdin bat, minus bat, gehi 2, gehi 3. Hau da bat, bazati bat, gehi 3, lau. Orduan, puntu bat, izango litzateke, isa minus bat denean, I dela lau. Eta bestea, minus 2rekin, berdin, kentzen dut hau, jartzen dut minus 3, horrela da minus bat. Bat zati minus bat, eta gelditzen dugu 2. Orduan, nik jartzen badut isa minus 3 denean, ikartzen du balioa 2. 2 puntuek irudikatuko ditut. Minus bat denean lau. Minus bat denean lau, hor dago.
eta minus hiru denean bi. Orduan, minus hiru denean altura bi. Hor izango litzateke bestea. Puntu gehiagorekin egokiago izango litzateke, baina ulertzeko nola egiten den, honekin nahiko izango litzake. Bat da horrela, eta bestea horrela. Eta puntu horretik pasatzen da, eta gero eta gertuago. Hau zein oso ondatera, kendu beharko nuke, gero eta gertuago jarri bat dudarako. Inoiz ikutu gabe, asientota. Hemen kendu beharko nuke, ez duak ikutzen. Horrela. Ikusi duzun bezala, biak eraman du asientota ezkarrera, hiruak gora, eta hola gehiago zaigu gure funtzioa. Orain, bigarren adibide bat egingo dugu. Bigarren funtzio arrazional honetan forma aldatu behar diogu. Horra jarriko nuke lau eskubirago, eta hau ezkarrean. Eta minus hau pasatuko dugu zenbakitzailera, hor gora. Orduan, hau egingo dugu, eta ez hau. Lehenengo gauza. Konstantea zer da, positiboa edo negatiboa? Negatiboa. Orduan, atako zaigu horrela. Badu horrela, bigarren eta laugarren kuadrantea. Orain, hasi behar dugu asintotekin. Lehenengo vertikala, hau da. Orduan, jarriko dugu isa ken bat berdin zero jakinteko zein den bere asintota. Isa askatzeakoan, gehiago zaigu, bat. Horrek zesan nahi du, asintota vertikala, isa berdin bat dela, hori da marraztuko duguna. Horren, asintota horizontalarekin. Honek esaten dugu, lau. Horrek esan nahi du, hemendik pasatzen dela. Hori ere marraztuko dugu. I berdin, lau. Bi asintotak ditugunean, urrengo pausoa da puntu batzuk aurkitzea. Guk bi aurkituko ditugu. Ta zeintzuk izango dira horiek? Asintota vertikalak esaten dugu. Eskubiko bat hartzeko, eta ezkerreko beste bat. Horra hartuko dut. Bi denean eta 0 denean. Horrezkatuko ditut hemen. Horra izango izateke. I berdin, minus bi, zati, isa da bi. Horra, bi ken bat, gehi lau. Bi ken bat da bat. Minus bi, zati bat, minus bi, gehi lau, bi. Horra hemen da, bi. Eta guazen bestearekin. I berdin, minus bi, isaen horrez jarri badut 0. Minus bi, zati minus bat, bi. Gehi lau, 6. Horren, bi puntuak baditugu. Hori da gutxinez behar duguna irudikatzeko eta marazteko. Horraz jarriko ditu bi puntuak. Bi, bi. Bi, bi, hemen dago. Eta 0, 6. 0 denean, balio du 6. Ondo goaz, zesan dugu, bigarren eta laugarren kuadrantean atabaz ezkigura eta puntako daude. Horren, maraztuko dugu. Horrela bukatuko genuke funtzio arrazionala irudikatzen. Behar bada galdetzen badizute ebakitze puntuak zeintzu diren, hau da, isa nun ebakitzen duen eta i nun ebakitzen duen, zer egin behar da? Isa berdin 0 jarri eta i berdin 0 eta aurkituko dituzke ebakitze puntu horiek. Ondo ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur?